Kaixo, Donostiako akuariumean nago, eta ni Marien Txostegi naiz, itsaspeko arkeologoa, historialaria, abenturazalea eta barku kapitaina. Zer da itsaspeko arkeologia edota zer da arkeologoa izatea? Itsasoan barneratzen gea eta arkeologia arrastoak hartzen ditugu mende askotarikoak, bai balezurrak, bai itsasontzi hondoratuak, batzutan baita urrea. Ongi etorri nire bulegora. Itsaspeko arkeologoek urazpian ikertzen dugu. Arrainen eta marrazoen artean. Tadeo Jones filma bezala, guk pistak aurkitzen ditugu. Behin, Espainiaren hegoaldean, Murtzian, hain zuzen ere, marfilezko letagin handiak aurkitu genituen. Eta marfilezko letagin horiek, goxo-goxo uretatik atera, eta gero laborategian, inskripzio bat, Tadeo Jones bi filman bezala, inskripzio bat aurkitu genuen. Hortik aurrera ikerkuntza sakon bat, guk baitari bidaiatu genuen, beste esperto batzuekin lan egin genuen, eta filman ikusiko dezuten bezala, beste sekretu askok aurkitu genituen. Hau da azken finean gure lana, eta horretarako hori bai asko ikasi behar da. Tadeo Jones bi filma. Zeri buruz dijoa? Hasieran, Sara, arkeologo ospetsu batek, ni bezala, itsasoratzen da eta hor pista izugarri bat aurkitzen du. Hain zuzen ere, Midas erregearen sekretuaren pista. Tadeo Jones, Sararen laguna eta ikaslea, berarekin mundu osoan zehar Midas erregearen sekretuaren bila bidaiatuko dira. Aurkituko ote dute, zein edaki horretarako filma ikusi beharko dezute. Hauxe da, kontatu nahi nizuena. Orain gonbidatzen zaituztet, galderak, bideoak, marrazkiak bidaltzera edozein galderarekin eta nik urazpitik ateratzen naizenean, guztiak erantzungo ditut. Orain, gozatu Tadeo Jones bi filmarekin. Gero arte!